nire zatia edo nik prestatu dudana pizka bat da nire bizipen pertsonala zuekin partekatzea pizka bat apurtzeko urtetan oso barneratuta izan dugun diskurtsoarekin, ez? Tortura pairatu dugun pertsonok horrekin bizi behar dugula, tortura dela bizi osorako gure barnean gelditzen den zerbait, eta sekula ezin dela buelta eman edo hortik atera, eta, bueno, nik nire bizipenean oinarrituta, ez nator hitz egitera besteen izenean, saiatu nahi dut pizka bat horri buelta ematea, eta esatea, bai posiblea dela, ez? Bueno, ni atxilotu ninduten, torturatua izan nintzen, eta handik gartzelara, ez? Orduan, gartzelan pizka tortura gelditzen da bigarren planu batean. Baina, klaro, gartzelatik ateratzen zara eta orduan zer, ez? Niretzat kuriosoa baldin bada ere, nire buruak krak egin zuen esan zidatenean absolbituta nengoela, ez? Mundu guztiarentzat kriston berri ona zen, eta nire buruak krak egin zuen. Nik uste dut une horretan barnean neukan guztia hasi zen pizka bat, ez dakit. Ez eukala lekurik topatzen, ez uela lekurik topatzen barnean, ez? Kalean egonda, askatasunean, baina beldurrarekin bizi nintzen. Ez nintzen gai ohiko edo lehen egiten dituen gauzak egiteko, ikusten nuen atxilotu baino lehen existitzen zen hori, izone hori desagertzen zela gero eta arinago, eta ikusten nuen zerbait ez zebilela ondo, ez? Nire osasuna ere gero eta okerrera egin zuen, baina hori guztia ikusita ez nuen laguntzarik eskatzen, ez? Ikusten nuena nire inguruan zen, kalean zaude eta jazta. Hori guztia ahaztu egin behar da, ez? Torturaren inguruan ez da hitz egiten, beldurra ez hitz egitea eta purtuta zaudela esatea militante on baten irudiarekin ez etorren bat, ez? Orduan nola aitortu edo nola partekatu jendearekin ez zaudela ondo, ezin duzula bizitzarekin konektatu, ezarela zu zine pertsona hori, hor sartzen dira faktore asko, ez? Ahula sentitzen zara, pertsona mailan, emakume bezala, militante bezala. Ikusten duzu sufrimendu mailan neurtzen dugula segun eta ze basakeriak egin dizkiguten komisaldegian, ez? Orduan, ez badigute basakeri itzelak egin, esaten zenion zure buruari, joder, eske nola bada posible egotea hain gaizki, ez badizute horri egin dioten tortura maila berdina egin, ez? Eta konparatzen zenuen polizi gorputz ezberdinak, ez? Naiz eta batekin bakarrik komisaldegian egon. Gero ikusten zenuen gure ingurunean ere ez geundela prest edo ez geneukala bitarteko horri heltzeko, ez? Eta orduan, bapatean sartzen zara dinamika batean eta ikusten duzu zure burua hemendik ara, ez? Torturaren inguruko hitzaldiak ematen, eta egiten duzun gauza bakarra da kontatzea zer egin dizuten. Nolabait, komisaldegian bizi izandakoa berriro bizitzen, baina emozionalki inolako konexiorik gabe, ez? Orduan kontatzen duzu modu mekaniko batean egin didate, baina ez zara inoiz sartzen egin dizuten horrekin nola sentitu zinen une bakoitzean, ez? Niretzat noiz izan zen inflexio puntua, baina tortura pasata igual lau 5 urte, planteatu zidatenean ikerketa batean parte hartzea, ez? Nire lehenengo erantzuna ezeskoa izan zen, noski, torturari buruz, nola sentitzen nintzen, nola nengoen, ez nuen horri heldu nahi, ez? Orduan lagun batek esan zian, pentsa, honekin lagundu dezakegula beste inori ez gertatzea, eta pizkat alatzea, eta pizkat horri heldu nion, baina nire asmoa ez zen benetan ikustea, edo ez nuen nahi ikustea ze sakontasuna zeukan nire zauriak, ez? Ze benetan ikustea horrek, suposatzen zidan, aitortzea lotxa sentitzen nuela, ahula sentitzen nuela,
militantekak bat sentitzen nintzela, ez? Bizitza osoa militatzen zenbat hitzaldi torturaren inguruan, eta gero komisaldegitik pasa, eta erabat txikituta sentitzen nintzen, ez? Orduan, bueno, protokoloa aplikatu zen lehenengo ikerketan parte hartu nuen, eta hor ere trampa, ez? Pues protokoloa pasa, eta lehenengo saioa egin didat, ez? Eta, gero, terapeutek ez, egin dizute ez. Zer sentitu duzu? Eta nik uste dut hori izan zela lehenengo konexioa minarekin, lehenengo konexioa benetako zauriarekin, ez? Protokoloa pasa, eta, zauria oso sakona zela, ondorioak ez zidaten usten bizitza normal bat egiten, oso baldintzatuta nengoen, eta terapia egitea komendatu zidaten. Pues hasiera terapia egitea, torturari buruz hitz egiteko, ez dakiz, baina, ja ikusten duzu gorputzak ez dizula erantzuten. Ni neukan 32 urte eta osasun arazo pilo bat nituen, eta esen normala, ez? Eta orduan Olatxek esan zidan, zure gorputza dago jukatzen onaino, ezin duela gehiago, eta paratu behar duzula, ez? Eta, hor hasi zen osatze prozesu hau, eta terapian ere hasieran trampa, ez? Terapia grupala zen, guztiak geunden arrazoi berdinagatik, baina guztiok, hor ikusten zenuen, guztiak erabiltzen genuela mekanismo berdina, ez? Ez genuen nahi alde emozionalarekin konektatu, orduan guztiok kontatzen genuen teknika. Eta orduan gure Olatxek, ez, teknikak ezagutzen ditugu, daramagu urteak honi buruz ikertzen, eta orduan benetan landu behar duguna da emozionala, ez? Osa, benetan txikitu zaituena, ez? Eta beraiek esaten duten bezala, azkenean, nik uste dut nire buruak igual ezin zuen abarneratu edo ezin zuen ulertu zan, ez? Nola zan posible nire mina edo nire zauria hain sakona izatea, ez banuen jasan, beste torturatu askori entzun dizkiogun basakeriak, ez? Osa, neurtzen genuen, sufrimenduari jartzen genizkion mailak, ez? Eta esaten duzu, baina eske sufrimendua ezin da neurtu, oso pertsonala da, ez? Igual bateri izan, hori, beltz batek bortzatuko zaitu, baina igual beste bateri, eres una puta gorda, que no, ez? Eta gauza horiek aitortzea edo esatea, ni urteak daramazkit pentsatzen poliziarekin kolaboratu egin nuela. Une batean, nengoelako lehertzear eta eskatu nuela galdeketa gela batera eramatea, ez? Eta, gero, hori ez nion inoiz inori kontatu. Eta gogoratzen dut saio batean Olatxek adibidea jarri zituen. Pentsatzea polizi bat jatorra dela, edo ez dakit nor guapoa ikuste zula, edo... Eta hasi zen holan, eta batean barnean kriston ezin egona, eta esaten dizu, ezken nire aramat urteak pentsatze poliziarekin kolaboratu egin nuela, eskatu nuelako hau, ez? Eta hori da, zure barnean daukasun diskurtso bat, matxakatzen, maila pertsonalean, militante bezala, ez? Eta, gero, esaten dizu kanpoko pertsonale, baina zuk uste duzu benetan eskatzea torturatzen zaituen pertsonekin eramatea, gela batera, jakin da zer gertatuko zaizun, hori dela modu voluntario batean kolaboratzen zaudela eskatzea, ez? Baina holako hainbat adibidez, nik uste guztiok dauzkagula holako 1000 adibide, ez garena gai partekatzeko, batez ere lotxa sentitzen dugulako, gure militantzia eredua kolokan jartzen delako, orduan hori daramagu barnean, joaten gara lusatzen, baina egatzen daune bat, ezin dugula horrekin jarraitu, ez? Orduan, ja behin hori onartuta, azten zara benetako lanketa, ez? Eta benetan konektatzen une bakoitzean egiten zizutena, horrek eragiten zizun emozioei, lehenengo eta behin, emozio horiek identifikatzen, emozio horiek izena jartzen, neurtzen, eta benetan ikusten zer zen min gehiago eman zizuna, ez? Eta azkenean ez da bortitzena, ez? Prozesua bera, pues ez da erreza.
prozesua da luzea, prozesua da oso mingarria, da gogorra, negarpio bat egiten duzu, ni psikosomatismoaren erregina naiz, orduan prozesu asko izan nituen psikosomatikoak, ere zure burua zigortzen duzu asko, hori, militante bezala espero zure buruari exigitzen zeniona ez duzula eman, eta horri buelta eman behar zaio, erruduntasuna, gero ere gizarteak emakumei jartzen digun rol batzuk ez dituzunean betetzen, familiarekiko, jendean, ematen du garela super aurrerakoiak eta gainditu eta ditugula, baina ikusten duzu ez, familian gertatu da zerbait eta erruduntasun sentimendua da itzela, eta gero ingurunean ulermen falta handia. Uste dugu gure ingurune hurbilenean tortura, mundu guztia badaki torturatua garela, ez dugula gezurrik esaten, gure ondoan daudela, ez dakiz zer, baina luzatzen denean denboran, eta zu ondino zarenean gai, benetan aurrera egiteko, aurreratzen dituzu bi pausu, baina atzera egiten duzu berriro, gauza bat ataskatu eta gelditzen zaizu barnean eta kostatzen zaizu saio pilo bat lantzeko, ondoan dagoen jendeak ere ez du ulertzen, tortura gatazkaren parte delako, kontratuan zegoen zerbait zelako, orduan nolatan zaude horrela, hau bagenekien eta honetan sartzen zarenean badakizu aukera bat dagoela horretarako, orduan egotea ez dakizen bat urte torturaren rolloarekin, txika, ze pesada, edo ze ahula, eta orduan ere horrek ez du laguntzen, eta askotan bakardadea da sentimendu, errepikatzen den sentimendu bat, espazio seguru horiek askotan ez dituzu topatzen, niretzat espazio segurua zen terapia, ze han kontatzen zenun edo zein gauza, naiz eta astakeri bat izan, jar zitekeen bere lekuan, zure ondoan zegoen pertsonak ulertzen zuen zu kontatzen zenuena azalpen handirik gabe, baina igual hortik kanpo ez zenuen ulermen maila hori topatzen, askotan ez dauzkagulako edo ez dugulako bitartekoiek izan torturari benetan heltzeko, baina ez da erreza eta bide luzea izan da parte handi bat bakarrik egiten duzu, bakarrik, tortura prozesua azten duzunean, konturatzen zara tortura ez dela bukatzen komisaldegian edo komisaldegitik ateratzen zarenean, ikusten duzu zurekin edo zure bizitzaren parte izan daitekela urtetan, eta ikusten duzu jendea, 20 urte pasa direnean, ondino kanpotik ikusita ikusten duzu zenolako ondorioak dituen, zein agerikoak diren, baina, gure lema beti izan da aurrera egin, etsaiari hortzakerak gurtzi, gogorra gara eta ezin dugu ahulesiarik erakutsi, Noiz azten da terapian benetako urrats hori ematen edo noiz esaten duzu, gero eta min gehiago sentitzen dut, nik uste dut, biktima izatetik, biziraulea izatera pasatzen zarenean, Lehenengo urratsa da aitortzea biktima zarela, eta nik uste dut hori kostatu zaigula pilo bat, askotan etaren biktimak izan direnekin lotu dugulako definizioa edo biktimaren irudia, orduan ukatu izan dugu asko biktima garela, baina bai, bizipen traumatiko baten biktimak izan gara, indarkeri basati baten biktimak izan gara, eta horrek apurtu gaitu, txikitu gaitu asko. Eta eragina izan du gure bizitzaren esparru gehienetan esango nuke. Orduan, alde batetik onartzea biktima izan garela, horrek osatzeko eta benetan erreparatzeko nik uste dut ezinbestekoa dela, ze behin onartzen dezunean txikitu zaituztela, zurekin ahal izan dutela une konkretu batean posible duzu horri buelta eman eta bizirautera pasatu, Nik orain Mikelekin nator, ni ez du nire burua biktimatzat hartzen, baizik eta biziraule kontsideratzen naiz, uste dut superbibiente bat naizela, ahulesiak izan ditut, indarguneak ere bai,
terapian ere aztertzen zenolako mekanismoak ez, pentsatzen duzu zurekin alduten guztia egiten dutela, baina ikusten duzu ere zure mekanismoak izan dituzula beraiei ere trampa egiteko eta beraien gauzak eskibatzeko, ez? Orduan, horrek ematen dizu hausnartzeko eta ikusteko indarguneak izan dituzula tortura periodo horretan, ez? Nik uste dut hori ezinbestekoa dela aurrera egin ahal izateko. Ez badugu gure burua errekonozitzen, ezin diogu besteari eskatu, ze lehenik eta behin errekonozimendua barnetik etorri behar da. Nik behin nire burua horretan errekonozitzen badut biktima bat izan naizela, apurtu egin nautela, baina buelta eman diot, gai izan naiz horri buelta emateko lan prozesu gogor batean, baina egin dut, aurrean daukadanari esango diot, hemen nago biktima bat naiz, edo biktima bat izan naiz aitortu, ez? Baina guk ez badugu errekonozimendu hori egiten, nik uste dut zaila dela. Uste dut ere bai, tortura pairatu dugun pertsonak subjektu aktiboak izan behar garela borroka honetan, horrek ere ematen digu boteretxe bat, ez gara sujetu pasiboak, poliziaren eskuetan egon gara ez dakizer, baina orain sujetu aktiboak gara, eta borroka honetan sujetu aktiboak gara, eta gu baino beto ez daki inor zer suposatzen duen tortura, ze ondoriak ekar dezakeen torturak, orduan nik uste dut horrek ere ematen digula indarra egoerari aurre egiteko eta erreparazioari heltzeko, eta apurtzea beti izan dugun diskurtso horrekin. Nik uste dute diskurtso horrek min handia egin digula, nahi gabe baina egin digu, oztopoa jarri dizkigu eta ez digu utzi benetan emozionalki eta psikologikoki egoerari buelta ematen blokeatuta egon gara, barneratu dugulako, hori, ezin ginela aulak izan, kontratuan zegoen baldintza bat zen, eta bai edo bai, tokatu zaizu eta horri heldu behar diozu, eta militante eredu hori mantendu behar da, ez? Militante gogorra, hortzak erakusten duen, orduan nik uste dut ere horrekin apurtu behar dugula. Osea, ez gara koldarrak, nik uste dute horri heldu diogun pertsonak erakutsi dugu ausardia pilo bat, ez? Orduan nik uste dut horrekin gelditu behar garela.